Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan martxoak 27 dugu astelena eta gaurko elkarrizketan kirol kontuak izanen ditugu. Batez ere gaurkoan Nafarroako mendi eta eskalada federazioa ezagutuko dugu barrutik, horretarako alde batetik presidente ordea izanen dugu, Koldo Aldaz, eta beste alde batetik goi mailako mendi eskolako zuzendariarekin ere izanen gara, Mikel Baldibielsoarekin. Hori elkarrizketen tartean izanen da, zaratak tartean gaurkoan, kiriketan izanen dugu, hitzaldi bat, Tania Kaminoren eskutik, nola lortu gure bertsio hoberena. Hori zaratak tartean izanen dugu, orain magazinarekin hasteko, Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusiak izanen ditugu. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko astelehen honek utzizkigun titularrak. Albisteekin hasteko, Altsasuko auzian ez du terrorismo deliturik ikusi, Lurralde Auzitegiak Iruñeko instrukzioko 3. epaitegiari eskatu dio uko egiteko auzia Auzitegi nazionalaren esku uzteari. Bertzalde prozesu subiranista bultzatzeko konpromisua berretsi du sortuk Nafarroko zuzendaritza berria aurkezteko ekitaldian. Alderdiekin jarraitu, Zana Beltran aukeratu dute PPN-eko burua 7. kongresua egin du Nafarroako Alderdi Popularrak eta bertan 81,37% aldeko botoekin aukeratu dute Beltran alderdiko presidente. Hezkuntzan lomceri plantu egiteko bide orria zehaztu du hezkuntza topaguneak informaziorik emanez izana egotzi diete Uriarte eta Mendozari. Aurrera jarraituz albistekin eta hezkuntzakin batez ere, ikaslentzako programa eskaintza indartzea eta alorreko jarduna herritarrengana hurbiltzea dira Iruñeko udalak ingurumen hezkuntzarako aurkeztutako plan estrategikoaren ardatzak eta Iruñeko udalarekin jarraituz Santo Domingon aparkaleko eraikitzearen alde agertu da Aldezarraren 81,81%. Hauxe izan da Aldezarreko mugikortasunari buruzko inkestaren emaitza. Eta bukatzeko, Eneko Fernandez nagusitu da Nafarroko bertsolari txapelketaren final aurrean. Eskerrik asko Aitziber Iturria eguneko lerroburu nagusiak ematagatik, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu lehenik eta behin Diario de Navarra. Gaurko lerroburu nagusiak hauxe dio Diario de Navarra egunkarian, meningitis B txertoaren horniduran arazoak daude Nafarroan. 9.500 aurrek jaso dute dagoeneko txertoa, baina botiketan itxaron zerrenda dago erosteko. Pediatre gomendatutako txerto honek 106,15 euro balio ditu. Gaurko argazki nagusian, Igantziko gladiatoreak, parte hartzaile talde bat eskalada horizontala egiten ikusi dezakegu gaurko argazki nagusian, enpresen desafioa ospatutzen atzo, 500 pertsonek parte hartu zuten eta 28 enpresa egon ziren. Eta bukatzeko beste albiste batekin amaituko dugu, izan ere UPN aurrekontuak babestuko ditu Espainian, baldin eta abiadura handiko trenari jarraipena ematen badiote Nafarroan. Eta aurrera jarrai dezagun gaurko Diario de Noticias egunkariko azalarekin. Lerroburu nagusia hauxe dio gaurkoan, atzerriko funts batek Logroñora doan autobidearen 100% kontrolatzen du, 128.000 euroko kostua du egunean. Nafarroak dagoeneko ordaindu du eraikuntza, autobidearen eraikuntza, baina 2032 arte 40 milioi ordaintzen dira urtean itzaleko peajean. Gaurko argazkiko protagonista politika kontua, PSOEko guardia zaharra Diazen alde, argazkian Susana Díaz, Felipe González Zapatero, Rubalcaba eta Gerra ageri zaizkigu, Andaluziako presidentak bere hautagaitza aurkeztu egin zuen
eta hori erakusten den argazkia gaurkoan Diario de Noticias egunkarian. Bestalde, goiko aldean beste argazki batez lagunduta, Bengoetxea Larunbe eta Irribarria Rezusta bikotekako finalean. Hortxe ageri zaizkigu argazkian ere bi pilotariak, eta bukatzeko Mertxe Mujika korrikaren koordinatzaileari gaurkoan elkarrizketa egiten diote, eta Mujikak dioenaren arabera aurtengo 20. edizio hau mundiala izango da. Eta aurrera egin dezagun gaurko Gara egunkariko azalarekin. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan Euskadiko kartzelek duten gaitasunen 50%ean daude kartzelak. Dispertsioaren amaierak ez du arazo praktikorik, Barne Ministeritzaren datuen arabera, Hego Euskal Herriko kartzelek 1177 pertsona edukitzeko gaitasuna daukate. Gaurko argazkiko protagonista Irribarria dugu, hortxe lehen planoan, Irribarria eta Rezusta binakako txapelketako finalean. 22-18 irabazi zuten Bengoetxea eta Larunberen aurka. Eta bukatzeko beste albiste bat azpimarratuko dugu, Sinfinek Dupekin negoziatzeari utzi dio. Eta gaurkoan berri egunkaririk kaleratzen ez denez, amai dezagun Euskal Herri Irratiko Lagunen agerkariarekin. 4 albiste nabarmentzeko gaurko azalari begira, batetik Miren Zabaletaren adierazpen batzuk ekarri dituzte, Euskal Errepublikaren bidean Nafarroaren burujabetza prozesua sustatzeko konpromisoa dugu. Bestalde, kultura kontuak, artxipielagoa, musika, antzerkiaz, bertsoaz eta irudiz osatutako ikuskizuna argazki eta guzti hortxe dugu albistea. Bestalde, Pirinioetatik Sakanara korrikarekin bat, bideoklipa grabatu egin dute Sakana eta Pirinioetako eskoletako ikasleek, eta bideoklipa hortxe ikusteko aukera izanen dugu. Eta bestalde, Ana Beltran izanen da PPN alderdiko buru berriz ere. Martxoak 27 dugu gaurkoan, ikusi ezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Aldezarreko bizilagunen 81,5% San Domingon lurrazpiko aparkaleku bat eraikitza intereseko obratzat jotzen du. Inkesta egin dutenen, erdiak baino gehiagok leku bat erosi edo alokatuko luke. Bestalde, ikasleendako programa eskaintza indartzea eta alorreko jarduna herritarrengana hurbiltzea izanen dira ingurumen hezkuntzako plan estrategikoaren ardatz nagusiak. Parte hartzea 10% igotzea da 2017ko helburua, eta hori lortzeko museoan jarduerak pilatu beharrean kalera aterako dira. Bestalde, Europako Austral behatokiak Iruñeko galaxia lorategian parte hartuko du. Munduko teleskopiorik handiena duen arduraduna da Europako Austral behatokia. Eta bestelako kontuekin aurrera jarraituz, Iruñeko bozeramaileen batzordeak biktimek botere publikoen aldetik egia, justizia eta erreparazioa jasotzeko eskubidea onartu dute. Iruñeko udalak bestalde, Peñalos Irunsemesi harrera egin die, aurten 100. urteurrena ospatuko dute peña honen sorreratik. Eta musika kontuekin aurrera jarraituz, Joakin Maia Musika Eskolan izen emateko epe berria irekiko da, martxoaren 27-tik, hau da gaurtik, apirilaren 7-ra, plazaen zozketa ekainaren 20an eginen da. Eta kultura kontuekin amaitzeko, Koldo Badilloren erakusketa ikusgai izanen da Zitadelan 46 argazki, gure basoak hobe ezagutzeko, Del Caos al Laberinto erakusketa maiatzaren 15 bitartean ikusgai. Eta Iruñeko udalarekin bukatzeko, jantokietako diru laguntzak kaleratu dituzte, haur eta lehen hezkuntzako 2. ziklorako 600.000 euro banatuko dira. Astelenero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Antsoain aldera. Hitzaldia izanen da apirilaren 5ean la violación de los derechos humanos de las mujeres durante la guerra civil y el franquismo.
Loza kaleko kulturgunean izanen da hitzaldia arratsaldeko 7:00. Bestalde apirilak 8 auzolana gizarte etxe komunitario berrian eginen da. Gizarte etxe komunitario berria Antzinako Osasun Etxea hemendik gutxira ireki baino lehen auzolana eginen da heldu den apirilaren 8 goizeko 10:00 ordu 2:00 tokia garbitu margotu eta txukuntzeko asmoarekin. Eta bestalde, deialdia egin dute teknikari soziokultural komunitario lanposturako izangaien zerrenda oposizio lehiaketa bidez osatzeko eskaera aurkezteko azken eguna apirilak 10. Antsoain alde batera utzita joan gaitezen Aranguren aldera oraingoan. Apirilaren 1-tik 9 hitzordu nagusia izango dute Arangurenen, izan ere guztiok ingurumenaren zaintzan jokatzen dugun paperari buruzko hausnarketarako aste honetan mugikortasun jasangarriari, kontsumo erantzuleari, bioaniztasunari, berrerabilerari eta birziklatzeari buruzko jarduerak izanen dira. Eta bukatzeko Aranguren ere deialdia izanen dute administrari ofizial izateko lanpostua aldi baterako kontratuarekin eta oposizio lehiaketa bidez betetzeko izengaien zerrenda eratzeko. Behin betiko zerrenda osatuta dago eta argitaratu dute udal web orrialdean. Eta bukatzeko astelehenero bezala joan gaitezen Barainain aldera. 2017ko Barainengo titere jaialdia iragartzeko kartelak irabazlea dauka, Dales Bida izenekoa Cristobal Aguilo Dominguezek egin du. Eta bestalde 2017ko Etxepare sariaren oinarriak ere argitaratu dituzte, sari honetara aurrei zuzenduriko lan ilustratuak aurkeztu ahal izanen dira, oinarriak udalgo orrialdean dauzkazu. Eta bestalde, 28. literatura lehiaketa haur eta gazteentzat euskaraz antolatu egin dute, Barainengo haur eta gazteentzako literatura lehiaketak euskararen ekoizpena du xede, hots haur eta gazteek euskara erabil dezaten eta era berean sormena garatu euskaraz. Oinarriak udalgo orrialdean dituzue. Eta bukatzeko 6. merkataritza azoka ospatu eginen da datorren astean, martxoak 31, apirilak 1 eta 2 udaletxe plazan. Udalerrietako albisteak alde batera utzita, aste honetan korrika hasi eginen da, hemendik gutxira egun gutxira, eta horren harira bideoklip bat ikusteko aukera izanen dugu, izan ere Pirinioetako eta Sakanako ikastetxeetan ikasleekin bideoklip polit bat grabatu egin dute eta hori ikusteko aukera izanen dugu berehalaxe. Heldu dira! Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat izan bat, egin bat, batzuk eta batik bat, denok bat.
bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Espezialistak, biburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herriz herri ibiliko gara. Izan bat, egin bat, batzuk eta bandik bat, gero bat, bat eta batzuk gara onara, ez gara bat mundu bat. Izan bat, egin bat, batzuk eta bandik bat, gero bat, bat eta batzuk gara onara, ez gara bat mundu bat. Herriz herri, eskolaz eskola, lagunez lagun, ahoz aho dator doinua. Gure artean, elkarri abesten sortzen dugun melodia amaiezina. Baina melodiak notaren beharra dauka entzuna izateko. Notarik ezean, ez da harmoniarik, ez adierazpenik, ez sentimendurik ez ezer. Norbanakoak jartzen du melodia horretan nota bat, eta horrela, notaz nota, erritmoz erritmo, sortzen dugu gure kanta. Jostunak ariarekin sortzen duen oihalaren antzera. Paiazoak jokoarekin sortzen dituen irriak bezala. Malabaristak pilotekin sortzen dituen irudien gixan. Horixe gara euskaldunok, musikagileak, malabaristak, paiazoak, trapezistak, akrobatak. Etenik ez duen aria, josten bizi garen jostunak. Etenik ez, zuek bezalako jostunekin ariak. Atsedenik ez, zuek bezalako malabaristekin ikuskizunak. Ez eta bukaerarik ere doinuak. Zuek, abesten segitzen duzuen artean. Egunero bezala, oraingoan elkarrizketen tartarekin aurrera eginen dugu, astelehena izan da kirol kontuak dauzkagu mintzagai gaurkoan, Nafarroako Mendi eta Eskalada Federazioko bi kiderekin egoteko aukera izanen dugu, batetik presidente ordea, Koldo Aldaz gurean izanen da, eta bestalde batetik Mendi Eskolako zuzendaria ere izanen dugu, Mikel Valdibielso. Eta bestalde batetik elkarrizketa amaitutakoan, zaratak tartean gaurkoan, hitzaldi bat izanen dugu, kiriketan saioan, Tania Kaminok emandako hitzaldia ikusteko aukera izanen dugu, nola lortu gure bertsio hoberena.